Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuak izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua egizu zure eliza, Espiritu Santuak bildua, bizidaria bihotz guztiz zurekiko zaletasunean, eta borondate garbiz bat egina, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, horrela esan zien Paulok Efesoko arduradunei. Izan ezazue zeuron buruaren arreta, eta Espiritu Santuak zaintzeko eman dizuen hartalde osoarena. Jangoikoak bere semearen odolaz irabazitako elizaren hartzai bezala. Badakit, ni joaten naizenean, zuen artean otso amorratuak sartuko direla, hartaldearen errukirik gabe, eta zuen artetik ere aterako dira zenbait, erakutsi okerrak emanez, eta ikasleak berengana erakarri nahi ez. Beraz, egon erne, gogora ezazue, 3 urtez gauta egun gelditu gabe ari izan naizela, negarrez zuetako bakoitzari gogoa argitzen. Orain, jangoikoaren eta haren maitasunezko hitzaren eskuetan uzten zaituztet. Badu indar etxea eraikitzeko eta zuei santu guztiekin oinordekotza emateko. Inoren urre, zilar edo jantzirik ez dut nahi izan. Badakizue zeurok niretzat eta nireekin direnentzat behar zen guztia esku hauek irabazi dutela. Gauza guztietan erakutsi dizuet, horrela lan eginez laguntza eman behar zaiela behartsuei, Jesus jaunaren hitz hauek gogoratuz. Hobera ematea, hartzea baino. Hau esan da belaunikaturik otoitz egin zuen guztiekin. Denak negarrez hasi ziren, eta Paulori lepotik helduta musu ematen zioten. Bihotz min handia hartu zuten, gehiago ez zutela ikusiko esan zielako. Gero ontziraino lagundu zioten. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Lurreko erreinuak egin eresi jainkoari. Ager ezazu ene jainko zure indarra, sendo ezazu ene jainko kure alde egina. Lurreko erreinuak egin eresi jainkoari. Jerusalemen dauzkazun jauretxeangatik, erregeek emariak ekarriko dizkizute. Jaun zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoitz. Aita guztiz santu, zaindu itzazu zer horrek, neri eman dizkidazun hauek, gu bezala bat izan daitezen. Haiekin nengoenean, neronek zaintzen nituen zure izenean, zuk neri emandakoak gorde nituen eta haietatik etzen bat ere galdu. Ondamendiaren semea baizik, liburu santuaren bete zedin. Orain zugara noa, eta gauza hauek esaten ditut munduan, hauek nire pozaren betea izan dezaten. Zure hitza eman diet eta munduak gorrotu ditu. Ez baitira mundutarrak. Ni ere mundutarra ez naizen bezala. Ez dizut eskatzen hauek mundutik ateratzeko, gaitzetik gorde ditzazula baizik. Ez dira mundutarrak, ni ere mundutarra ez naizen bezala. Santu egizkizu egian, zure hitza da egia,
zuk ni mundura bidali ninduzun bezala, nik ere mundura bidaltzen ditut hauek, eta hauengatik santu egiten dut neure burua. Hauek ere santu eginak izan daitezen nigan. Jaunak esana. Entzun dugu gaurko lehenengo irakurgaian, apostoluen eginetatik, Paulok nola hitz egin zien Efesoko arduradunei. Eta sumatzen da ze nolako tratu sakon eta humanoa zaukaten. Ohartzen gera, gure erlijioan, bai, Jesusek betiereko bizia, salvazioa, arima, grazia, bizi sobrenaturala, horiek denak erabat agertzen zaizkigu, baina baita ere tratu humanoa. Eta horri garrantzia handi ematen dio Jesusek. Ikusten dugu berak bazituela adiskideak, haiekin tratu edukitzen zuela, otorduak egiten zituztela, ospakizunak, festak, momentu onak eta txarrak konpartitzea tokatzen zitzaiela, eta Jesusek, esan genezake bere ikaslei, hoixe erakutsi ziela. Ze garrantzitsua den adiskideak edukitzea, jendearekin ongi portatzea, giro politia sortzen saiatzea, alaitasunez, mundu honetan pasatu behar dugun denboraldian, behintzat elkarri bizitza atseginago, alaiago egiten saiatu beharra daukagula. Eta hortan adiskidetasunak oso paper berezia daukela. Eta ikusten dugu nola hitz egiten dien esanez, garai hartan gainera ez zen gaur egun bezala. Efeso Turkian dago, gaur egun, garai hartan pixkat, Romako ekialdeko imperioan zegoen, zonalde helenikoa, batez ere, hango hizkuntza Greziera zen, gaur egun Turkia da, Efeso, eta Paulok beste lekutan bezala, kristau komunitate txiki bat sortu zuen. Txikia baino bizia, eta ikusten dugunez oso elkartuta zegoena, eta Pablo izugarri maite zuena. Gaur egun, erresa da batetik bestera ibiltzea, baino garai haietan bidaietzea oso konplikatua izaten zen, areaino aiatzeko denbora pilo bat, eta zailtasun handiak pastu behar izaten ziren, eta Paulok esaten dieia hau azkeneko aldia izango da. Ez dugu gehiago elkar ikusiko. Halako, garai hartan ere ezin zuten guk bezala, telefonotik, bideoiamada bat egin, edo beste zer gaur egun ditugun komunikatzeko moduk, zea bakarra gutun bat bialtzea edo besterik ez zegoen. Eta ikusten dugu denak negarrez hasi zirela, elkar maite zuten. Eta elkarri besarkatuta modu hortan, esaten digu bihotz, mina handia hartu zuten, gehiago ez zutela ikusiko esan zielako, eta lagundu zioten ontziraino. Ikusten dugu lehenengo kristau haiek, eta hortan ejemplu edarra ematen digute nola, elkar maite zuten agertzen da, nola konpartitzen zituzten, gauzek premia zeudenei bereziki laguntzeko, edo bakarrik zeudenei laguntzeko modu hortan, eta ez bakarrik kristauak baita kristauak ez zirenei ere. Eta hori izan lehenengo kristau komunitate horiek ziren ezaugarri nagusiak. Eta pixkoat, pentsatu behar dugu, horrekin bukatuko dut, kristau komunitateak perfektuak ez ziren izango, bere gauzak ere bazituzten, denok ditugun bezala, baino Jesusengandik oso gertu zeuden. Hau da, horietako batzuk, batez ere buru zeudenak, Jesus pertsonalki ezagutu izan zuten. Eta bestek, esan genezake, Jesus ezagutu zuten pertsonak ezagutzen zituzten. Horregatik, Jesusek erakutsitakoa oso presente zuten, oso bizirik zuten, eta ohartzen gera gauza horiei zen nolako garrantzi eman izan zien Jesusek. Premian zeudenei laguntzea, pobreako anukitzea, eta elkar maitatzea. Horrei izugarrizko garrantzi eman zion Jesusek. Guk eskatzen diogu, guk ere ikas dezagula haiengandik elkar laguntzen, elkar maitatzen, eta beti gure inguruan halako giro politia sortzen saia gaitezena. Eta egin ditzagun, orain gure eskatu dugu, gaurko egun honetan, gure aita santuaren alde, Leon
14. alde, Jainkoak bere indarra, bere argia eman dezaizkion, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere, gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan, modu berezian, Josefina eta Ignacio, Juan Matxain eta Jose Miguel eta Isabel jaunak bere baitan hartu, eta handi gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu gure eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onartu jauna, zure nahia betez egiten dizugun sakrifizioa, eta zu goresteko ospatzen dugun eukaristia honen bidez, eramazu gugan bere betera, zure salbamenak dakarren santutasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izan den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri egitzazua da santu, mogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok otatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok otatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Leon gure ita santuarekin, Florentzio,
gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango doan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Josefina eta Ignacio, Juan Matxain, Jose Miguel eta Isabel. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiak eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Pakea beti zuekin. Zue pakea ekarri. Jangoikoaren gildotsa. Ona hemen, jangoikoaren gildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Oh
honetan parte hartzeak jauna, bete gaitzala zure graziaz eta bere indarraz garbiturik, gai egin gaitzala etengabe doai handi hauek hartzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz aintzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Thank you.